Bueno, badakizue urtez urte antolatzen dugula Goierriko 5 herritan liburu azoka, liburu disko eta jostailu azoka. Eta, hemen gaude, Lazkaoko, Ordiziko, Beasaingo, Gatangok eta Segurako. Orduan, guztietan buru dena da Lazkao, 28 urte amazki, azoka antolatzen. Eta gaztenetakoak gea gu Segurako 10 urte amazki eta Ordiziarrak 8 urte. Besteak ere gu baino gehiago. Lema baten inguruan elkartzen geha, eta da azokak batzen gaitu, 5 herriok, eta ekintza hau egiten dugu, guztien artean antolatzen dugu. Eta galdera izango litzeke, zergatik antolatzen den hau, Gabon opari inguru hontan batez ere euskarak eta euskal kulturak izan behar duen presentzia ziurtatzeko 5 herri hauetan. Arrisku handia izaten da denak denda handi horietara joan eta erosi izaki nungo postailuak edo liburuak eta euskal liburuak edo euskal kulturaren inguruko liburuak eskaintzerek ez izatea. Justu guk egiten duguna da hori, eskaini euskara eta euskal kulturaren inguruko materiala. Eta, zer dagoen? Dago, lehen esan da bezala, euskal gaia, erderaz egonik ere euskal gaia baldin badago. Gero indar handi ematen dugu eskualdean barruan egon den produzioari, bai idazleak, bai musikariak eta abar. Eta, hoxe da. Orduan 5 herriok eta orduan guain pasatuko geha herri bakoitzean noiz den eta zer dagoen adieraztea. Eta, igual, hasi, eta hondi. Aitor aldase oro, eta hondi. Mikrofona pasako dut, no sé. Haure bai? Eta honen urtero esaten dugu urteko auzo desberdinetan egiten dugula, aurten aian izango litzake azoka, aiako erroipe aterpen, eta Goierriko beste herri bezala, egun berdinetan, 16, 17 eta 18 abendun. Azokak batzen gaitu lelope hortan, horren babesen juntago gure. Eta, aipatu beharra dago, aian izatek beti izaten dut ezasunak ez. Urrutiotekin, hausten dola urteroko, baina, gure apustue eusten alde, urtenean antolatu dugu zerbait. Ostiralen arratsaldeko 6etan izango da azoka irekiera, eta aurten bertan sortu dan irakurketa talde bat, Ataungo irakurketa taldea, izango dugu bertan. Bere lehen irakur saioa egingo dute azokako gune hortan bertan, eta bertako kide batek esplikatu dugu pixka zertan datzan irakurketa talde hori, zer lan egin nahi duen eta ze etorkizun eukitzea gustatuko litzaieken. Orduan, pixkat aukera zabaldu zaie, eta antxe izango ditugu azokako eremun bertan. Atxaldeko 8etan azoka itxiko litzeke, eta abendun 17 larun baten goizeko 11etan azoka irekiera, eta eguardiko 12 erditan Ataungo Otsoa dantzataldeak egin berri duen bideo baten aurkezpena izango da. Leku kutxunak, Josemil Arrandiaranen omenez egiten bideo bata, eta emanaldie azokan bertan izango genuke. Eguardiko ordu baten, Xabier Mendigurenek Alsina liburua aurkeztuko luke, Beasaindarrak, eta ordu bitan ixten dugu azoka behizea arratsaldeko 4etan irekitzeko. Arratsaldeko 6etan Ainara Saezen eskutik, txoriak ezkutatzen zuena ipuindu buruaren aurkezpena izango litzateke, eta arratsaldeko 7etan Ataunda Artualan Jon Eskizabelek egin duen zutaz kantatzeko liburua, disko liburua, bidertzean ekin batea egin duen lan hori aurkeztuko luke. Iruditzeko 8etan azoka itxiko da, abendun 18 iganden, goizeko 11etan behize zabaltzeko. Umentzako ipuin kontaketa, ibiltzen geha urte baten eskolako ume helduenak, ume txikienei kontatzen die, eta urten azokako antolatzaile taldeen bertan prestatu da ipuin kontalari pare bat edo 3, eta hauek kontatuko die herriko txikiri ipuinek. Eguardiko 12etan, Ataundar kutsu edauken, Ataundar jatorri edauken Iker Martinezek sukaldaritza egin duen euskal sukaldaritza praktikoa liburu aurkeztuko du. Eta eguardiko ordu baten, Juan Carlos Etxegoien eskutik, Etxea liburu aurkeztuko du. Etxea ondarea, historia eta multzoa liburu,
Pamil argitaletxearekin argitaratu du. Eta liburu honi bereziki, arreta berezie jarri dugu, justu datorren urten, izango dira 25 urte, jaiozala Juan Arin Baztarrika Artaundarra, eta orain dela ia 60 urte lan hau beha intzun, baino Ataungo baserri behira. Orduan, bere familia zegoen batzu gaintz izango ditugu. Bere lana, egintzu lan hori oraindik prestaketa lanetan dago publikatzeko, baino behintzet zertan da lan hori eta pixka esplikatuko ditu baita. Eta atxaldeko ordu bitan, azokan itxira izango ditzaten. Eta hondik beste momentuz. Ordizin zer, Xumari? Bueno, horrezitio, esan, azken urteetan indan bezala, Barrena Kulturetxe egingo da. Hori leku zaldatzen aurrek urteetan, baina, azken urteetan horre inda, Barrena Kulturetxen, eta horten horri izango da Barrena Kulturetxen. Besteetan bezala, 300 izango da ingo dana, hostielan, 5:30 iriko da iluntzeko gaueko 9 arte, larun baten goizeko 9 urdubik arte dago da irikita, eta igandeen 10:30 urdubita. Nahi dona guztian aurkituko gaitu, eta aparteko ekintzak ez antolau. Horretan mugatu behar. Bueno, tokatzen zaidanez, segurako egitaragoa pixkata ipatuko dut. Bueno, gu egiten dugu udalak antolatzen dituenak, gehi euskara taldeak antolatzen dituenak, gehi gureak, elkarren oztopo izan ez daitezen, bakutzak bereak antolatzen ditu eta osagarri gertatzen da. Orduan, nolabaiteko filma bat ere izango da azokaren denboran, udalak antolatutako euskara taldeak antolatutako ere bai. Eta gero dauzkagu, beste herrietan bezala, ostirale arratsaldeko 6:00 irikitzen dugu. Hor izango dira udalak antolatzen duen argazki lehiaketaren sari banaketa horre ingo da, tarte hortan. Herriko koruare hor izango da. Ahaztu baino lehen esan behar da, azaroaren 30ean izan genuela hitzaldi bat Baigorriko Txauzia Gazteluan Nafarren etxeko hori izan genuen, bai Lazkaon eta bai seguran izan genuen. Bueno, gero beste bereizgarri asuntorik ez daukagu gehiegi ere. Ordutegia ostiralen 6:30, 8:30. Abenduak larunbata izango da 11:00-tik eguerdik ordubik arte eta gero arratsaldean 5:00-tik 8:30-tara. Eta igandean 18-an 11:00-tik ordubietara. Aipatu behar da, seguran azokaren inguruan ibiltzen garela gutxienik 4 talde, gutxienik ez, 4 talde, hitz edo irri euskaraz elkartea, gazte asanblada, elorri elkartea eta herri eskolako guraso elkartea. Lagun artean antolatzen dugu historia hau, eta lanak ere horrela banatzen ditugu. Orduan, hauxe. Bale? Da zeina? Behasainen, Gernikako pasalekuan egingo dugu azoka, Goierriko goiztia eta euskaltegiak antolatuta, eta ostiral goizean zabalduko ditu ateak azokak. Goizean, herriko ikastetxetako aurrak etorriko dira, azoka ikustera, eta karteleiaketako sari banaketa egingo dugu. Eta gero arratsaldean izango dira irekiera ofiziala. Arratsaldean irakurle taldekoak izango ditugu, azokan, eta ondoren Mari Kalambre etorriko da gabonetako argiak piztera, eta berarekin batera Olentzero eta Mari Domingi izango dira. Eta hau dena musika eskolako herriko trekitelariek girotuta. Gitarra hori erreparatuz guk Goierritarrei eta Goierriko ekoizpenari eman nahi izan diogu garrantzia, eta horregatik saiatu gara gitarauan Goierritarrak sartzen. Larunbat goizean Goierriko bertso eskolako bertsolariak izango ditugu saioa, eta ondoren Xabier Mendiguren Beasaindarrak bere azken liburu aurkeztuko du, Alzina, azokan bertan. Eta gero arratsaldean mahai-inguru bat antolatu dugu, eta mahai-inguru horretan Goierriko hainbat musika taldek parte hartuko dute,
gaur egun disko bat ateratzeko dauden modu desberdinei buruzko mahai inguru batean. Eta mahai inguru hau Mikel Alvarez beasaindarrak gidatuko du. Eta esango dugu, mahai inguru honetan parte hartuko dutenek, urten disko bat atera dutela, ez? Eta aitzakia hori izan da, mahai inguruan biltzeko, beasaindar hau eta Goierritar hauek. Pixka bat, beraien esperientzi hori kontatzeko. Eta gero arratsaldean kontzertua izango dugu, arratsaldeko 6:30. Eta igandean, goizean, migranten nazioarteko egunarekin lotuta, Beasaingo kantu jira taldekoekin, Beasaingo hizkuntzak izeneko ekitaldi bat egingo dugu, eta bertan, bizteratu nahi ditugu Beasainin hitz egiten diren hizkuntzak. Abesti bat aukeratu dugu, Mikel Laboaren Txoriak txori, eta herrialde desberdinetako lagunek, beraien jatorrizko hizkuntzan abestuko dute abesti hori. Eta gero bukaeran, denok elkarrekin euskaraz abestuko dugu. Hori izango da 12 aldera, eguerdian. Eta ondoren kale antzerkia izango da, Bademekun izeneko antzezelana. Eta hori, eskin. Lazkao? Lazkaon aurten 28. edizioa izango du azokak, eta aurrez motorrak berotzen egia, prestaketa lanetan eta hainbat ekintza antolatuz. Xabierrek esan du, iparraldeko baigorritarrak izan genituen bai Lazkaon eta bai Seguran, etxauzia gaztelua erosi eta kultur proiektu zabal eta handi baten berri ematen. Egoa, iparra eta diasporako euskaldunak ere lotuko dituen proiektu interesgarria. Eta horren berri eman ziguten. Baita ere aurrez, azoka aurrez, irakurzaletasunari bultzada eman nahirik, izana dugu Lazkaon Aitor Arana idazlea, lehen hezkuntzako 6. mailako aurrekin elkartu eta goiz pasa bat egin zuten, berak idatzitako liburuen inguruan eta adin hortako aurrentzat egokiak direnak aurkeztuz eta haien inguruan hitz egiten eta idazle bat aurrez aurre izateak duen emozioa bizi izan duzuten. Eta ondoren, egun hauetan etorriko da baita ere Fernando Morillo, beste idazle bat gazteagoentzat, DBH-ko ikaslentzat, berdin, bere literaturako liburuak hartu eta horien bueltan solasaldia izateko. Adibidez, Zombia San Mamesen liburua irakurri dute gazteek eta uste dute galderak franko izango dituztela berari egiteko. Ondoren, azoka bera ostiralean, ostiral arratsaldean 4:00 irikiko da, 4:00-tik 8:00-etara, larunbatean goizeko 10:00-etatik iluntzeko 8:00-etara etenik gabe, eta igandean 10:00-etatik 2:00-etara. Azken urteetan bezala plazako frontoian, pilotalekuan izango da, eta ostiralean bertan Ruandakin elkartasun jaialdi bat egiten dute urtero ikastolako ikasleek, eta Arerian, ez azokan, baizik eta Areria kulturgunean izango da. Eta ondoren, ondorengo egunetan hainbat ekintza izango ditugu, Goierriko bertsolarien saioren bat, euskaraz piztu nahi dut krosa ere izango da larunbatean, buruhandiak, haurrentzat jolasak, hainbat jaki, bai txokolate beroa, pintxoak, salda beroa, hotz egingo dut oso ondo etortzen den generoa. Eta bi lazkaotarren liburun aurkezpenak ere izango ditugu. Eneko Aizpuruak novela beltza idazten du, eta 3. alean Lehertu da festa liburu aurkeztuko digu, eta Iker Santxok berriz, honek Errusieratik liburuak itzuli egiten ditu, euskarara, 2 itzuliak ditu, Lubakia eta Konpromisoa, eta orain ari da beste 3. bat itzultzen, bukatzeko azken lanetan,
hain zuzen Jokin Zaitegi itzulpen lehiaketa irabazi ondoren, Arrasaten antolatzen den sariketa hortan. Esan udala ere laguntzaile deula, eta herri guztietan ere, azoka honek batzen gaitu hortan, sartzen dira udalak eta 115% deskontua izaten da liburu disko eta jostailu guztietan, herri guztietan. Aipatu behar da Lazkaon azken urtetan tombola osatu deula, herriko dendari eta tabernari laguntzakin, eta laguntza handia eman digute, baina lana ere ikaragarria denez, aurten ez dugu tombolarik izango. Baina gerriko liburudetan erosketa txekeak oparitzen ari die, erosketa txeke batzuk gerrikoko bazkidei ere banatu zaizkienak eta naizpiden eta ikastolan dabar, euro bat, 3 euro, 5 euroko erosketa txekeak die, azokan bertan erabilial izango dienak. Eta, hoxe, aurtengo azoka, 16, 17 eta 18an Lazkaon izango dena. Bueno, ez dakit detaile gehiago beharrik ez dakit dagoen. Bueno, lehen nahi ere ahaztu zait, guztio ahaztu zaigu, eskerra Josepak aipatu duen, udalaren laguntza ezinbestekoa da, 115 izaten da urte, eta bueno, eskertzen dugu, ekitaldi hauen babesle izatea udalak. Eta, bueno, ez dakit behar bada azken ohar bezala, niri tokatuko zait esatea, jendea animatzea, euskararen alde, euskal kulturaren alde, Euskal Herriaren alde, egiten den ekintza guzti hauetan partaide izatea eta gerturatzea azoka hauetara eta ez duzu damurik izango. Osea, genero oso ona dago, oso merke eta Euskal Herrikoa. Besterik? Besterik.